txirrindularia andaluza da. Ah, pero tiene el acento ya. Vale, tiene un acento vale. Ya. Zeia, hainbeste urte dara matza hemen. Machu Petillo, como se le conoce. Hau xera ba, Euskadi Morias, gure taldea, 2019-erako unea utziko dugu argazkilariek eta argazki egin dezaten, da etxekoek ere bai, ez? Eta ja, esertzeko eskatuko diegu, ze aurkezpenarekin jarraitu behar dugu, ze mutilen taldea zaparte, nesken taldea ere badu Euskadi Muriasek ere sinisten du emakumearen kirolean, eta sinisten du emakumeen proiektuetan. Horregatik, hor mailan dagoen altxorro horietako bat. Ez dira, hiru eliteak eta orain hiru juniorrak aurkeztuko dizkizuegu. Eta lehenengo aurkeztuko dizuegunak, gauza, bueno, bazaindu beharreko txirrindulari horietako bat. Eta beste hau, ja esan daiteke, zuentzat ere oso etxeko txirrindularia dela. Hau ere izan zen, Mallorcan aurreko asteburuan. Repaso también para lo que son todas las firmas patrocinadoras, que son muy, muy importantes. Hay que dar las gracias a...